nahi dunana egiten du, no? Itzaharrak baizik ez ditu. Bost historio, Euskal Herriko fikziozko herri batean, 20. mendean zehar. Bizkar Xoro filma gaur estrenatu dute Euskal Herrian. Josu Martinez dokumentalegileak zuzenduriko obra euskalistunek jasan duten zapalkuntzaren gaia jogatzen duena. Erakutsi nahi nuena zen, nola mende batean animaleko kultura aldaketa eman den herri batean, denak eskualdunak izaitetik, euskaldunak gutxiengoa izaitera. Frantziako nazioa eraikitzearekin batera, pentsatu da behar zela eliminatu Frantziako beste kulturak. Filmaren parte handi bat Baigorin grabatua izan da, ez bakarrik aktore profesionalekin, 200 bat herritarrek ere parte hartu baitute, ala nola ikastolako arru batzuek duela 40 urte hizkuntzaren egoera nolakoa zen hobeki ezagutuz. Aurrentzat aski gogorra izan dela bizitzak 1982an. Ez zuten aizu eskolaz mintzatzea eta ez zuten sobra tokirik ikastolentzat ere. Herritarrekin lan egiteak kartzen zuen nunbait ari zirela beren historia beren gorputzean bizitzen, ez? Modu intimo batean eta ekarri duela egiazkotasun bat, errealismo bat. Bizkar Xoro filma Euskal Herriko hainbat zinema gelatan ikusgai gaurti goiti. Avec mes copines, j'ai passé ma vie à être handicapée.